Duzu ontziak, une batetik bestera abiatzeko pronto ditugu. Arraunari guztiak erne bandera gorria astindu du epaileak eta badoaz ontziak, lehen kaletik Pedreña, Borja Gómez patroilanetan dutelarik, bigarrenetik Orillo, Irakoitz Etxeberria patroilanetan, hirugarrenetik Castro, Garmaren agindutara, bete da 20. segundoa irtera, beraz baliozkoa da, laugarren kaletik Hondarribia, Amunarrizen agindutara, eta Jose Luis Erkizia, ikusirik sailkapena, jarraroa da hor artekariek kantatutako apustu hori, baina kale sosketan gaur behintzat esan daiteke Hondarribiak ez duela suerte handiegirik izan. Horre itxaso erekian, olatuak kaleak neko parekatua dira, nik dute beste eragin berezilik ez daukatela, eta aukera dauka laugarrenetik aurrea neko hartuko balioke, beste kaleak aprobetxatzeko aukera, oso zaila izango da, nik dute hemen parekotasun handile izango dela, inork amurre mateko asmotan ez datera, hor ikusi besterik ez dago, naiz eta zailkapenean eta ikurrinaz konpuru begira Hondarra begira dela txapeldun, beste hiru taldekideak ere, txandakideak ere irabazia daukatela ikurrina bana, Castroko Groben irabazizun, Orillok Bermeon Telefonika saria, eta Pedreñak Getxon irabazizun, hortaz hemen ez dira erdipurdiko taldeak hauek, Orillo estropadaren buruan, 2 segundora Castro, 3 segundora Hondarribia, 4 segundora Pedreña, hasiera ona Oriotarre. Da laugarren kaletik Joseba Amunarriz mutilak animatuz, Hondarribiarren tostetan, albisterik aipagarriena gaur, Xamu Kanpandegi veteranoa berriz ere, hasieran hor txeari dela, bere oizko tokian kontraurreko bezala, garai batean hankeko ere ibilitzen, baina hor da Xamu Kanpandegi bigarren ontzian prestatzaile lanetan aritu da, arraunean ere bai, baina hasieratik izena emana zuten Hondarribiarrek Xamuren izena lehen plantillan, eta erabaki dute azkenean berriz Xamu Kanpandegi veteranoa, datorren astean okerrespana 37 urte beteko ditu arraunlari handi honek, hortxe ari da lanean Xamu ama Guadalupekoa trainerua. Orio buruan 2 segundora Castro, 4 segundora Hondarribia, 6 segundora Pedreña, hasiera ona Oriotarrek baserri. Indartzu eta oso gogotsu hasi dira, eta nik uste dute txanda honetan, beste guzietan ere baino txanda honetan hori da, pixka bat oliarrez betetako txanda dau, eta aurrean nork hartu, horre aurre hartzen dunak beti abantai bat ematen du, batetik aurretik zoazelakoz, eta bestetik buruak ere lan asko egiten du lakoz, eta pixka bat nik uste hori Jonas Mori zela, izan dela, apurtze atea, txikitze atera, eta gero ikusiko dugu ze gertatuko den, eta Castrore hortago gainean, eutxe egiten dio. Ia parean dira, bai. Ia parean, segundo bat parean, oso gutxi ematen dute, eta denak hor borrokarako gai, eta Hondarribire, oraingoz ontzi bat, Pedreña 2, baina, nik uste dute lehenbiziko luze horretan leia estua dagoela horreitik. Bigarren kaletik irabazi du lehen txanda Zumaiak, bigarren kaletik Cabo de Cruzek irabazi du bigarren txanda, eta orain bigarren kaletik Orillo da estropadaren buruan, datu bat, ez du besterik ezan nahi, baina datu bat, hor dago. Lakideok, Aurelio Montes, Pedreña con el presidente hemen gure ondean. Bueno, Aurelio, te daba cuenta yo ahora mismo de esas primeras referencias. Hombre, de momento no son buenas, pero esto no ha hecho más que comenzar, ¿no? No, todavía falta mucha regata, vamos a ver qué pasa. Desde una pugna muy interesante con Orio, ¿no? De momento sois terceros y seguro que con la idea de seguir escalando puestos, ¿no? Sí, la intención nuestra es poder dar alcance a Orio y a ver si podemos colocarnos pues más arriba en la clasificación. Y sumar banderas, claro, que ya tenéis una. Sí. A ver si alguna más cae, yo creo que sí. Venga, muchas gracias, ánimo. Gracias. Hortxe da sontzia, kanpoko balizen bilagoaz, eta gogoratu, Buedin etxearekin batera Euskal Irrati Telebistak antolatutako sosketa gaurko egunari begira, Pariserako 20 txartel, 20 tikek ditugu, 10 irabazle izango dira sosketa bidez, eta bakoitzak 2 txartel izango ditu, hegaldia
egiteko eta sakeleko telefonoaren bidez egin beharreko oso erresa da 7-1 zenbakia markatu eta mezu hau idatzi KR Kir gero utxune utzi eta Paris idatzi jarraian. Horrekin sartuko zarete sosketa. Orio maniobra egiten hasia da buruan, segundu bateko tartean hor da baita ere Castro, 5-0 Oriotarrentzat, 5-0 Castrorentzat, 5-11 Hondarribiarentzat eta 5-12 Pedreñakoentzat. 5 segundotan doaz ontzi guztiak eta orain arteko denborarik onena markatu dute Oriotarrek. Kauok 5-13 markatu du eta txanda nagusiko ontziek hobetu dute Cabo da Cruzek, bigarren txandako garaileak eginiko lan hori eta polita benetan ontziak ikustea, tarte txikiarekin hor kanpokaldeko maniobra horretan. Eta ziabugaren osteko denborak ere zaindu behar ditugu. Oriok segundo bat Castrori, 3 segundora Pedreña orain eta 5 segundora Hondarribia, nahikoa lan orain Hondarribiarentzat laugarren kale horretatik baser. Bai, pixka bat hor daude kokatuta, ez? Bigarren kaletik Oriok, hirugarretik Castro, bai, segundo baten aldea, eta gero, 3 eta 4 segundon tartean hor Pedreña lehenengo kaletik eta Hondarribia laugarrenetik, hor pixka bat Pedreña Hondarribia alde batetik eta Oriok eta Castro bestetik, lehenengo ziaboga eta referentzi jatorro honetan, ez? Eta 2 segundoko tartea darama orain Oriok Castroren aurretik, orduzue behin-behineko zailkapena lehen ziabogaren ostean, eta Orio zulotxoa egiten ari da. 3 segundo eta salto egingo dugu Oriotarren San Nikolas ontzira.